Da, batez ere eduki duen keinua izan da ikaragarrizko izugarrizko eskusa baltasun arena, ez? Hain zuzen ere, odako gadera bat izan ondoren bere mezua izatea zer egin dezakegu hau berriro gertatu ez dadin, zer egiten ari geran gaizki gogo eta hori mai gaina hartzea eta korrotoaren kontrako mezu hori zabaltzea, ba iruditzen zait benetan ikaragarrizko eskusa baltasuna adierazten du da eta momentu honetan eskertzekoa dela horretako mezu bat. Horrelako gertaerak erabiltzea beste helburu batzuekin, ez? Gure artean horrelako mezu arrazistak zabaltzen saiatzeko ez da zuzen inondik inora, ez? Portaeran jarri behar dugu azentua. Erderaz ere adierazi dute hemen kontzentrazioan egonda beste pertsona bat orain da denbora gutxi den urtean eraso bat jasan zuen pertsona baten arreba eta arek esan du bere anaia ere hiltzen, kaso baten ondoren eta atorri izan dagoa zen. Beraz, ez dezagun jarri, bakarrik gauza, ez dezagun jarri, zentu horretan behiz eta jarri ezagun portaera hori, eta portaera horiek onartu ezinak dira da egiten dituenak egiten dituela, gure irian edo. Nik uste dut oso ikututa gaude da, hiri bezala, eta hemen dago horren adierazpena. Oso barrura abiatu zaigu gertatutakoa eta nola amaitu denez eta jendeak erantzuna.